Astebeteko grebari ekin diote Bizkaiko metalgintzan. Piketeen goiza Trapagaranen hasi da, produktos tubularezen eta ez da langilerik sartu lantegira. Ondoren piketea Amazonek albo onduen biltegira mugitu da, bertako langileek ere greba eguna dutelako gaurkoa. Sindikatuek ez dute onartu FEBEM enpresaburuen azken proposamena, patronalak salatu du, Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ez dutela Bizkaian onartu nahi, Araban sinatu duten ituna hobetzen duen eskaintza, eta Bizkaiko metalgintzako 56.000 langileak grebara deitu dituzte ostiralera arte. Urteko 3. greba sorta da eta aurreko biek erantzun zabala izan dute. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 28 ditu gaur, astelena da. Ostiralean akordiorik gabe bukatu zen sindikatuen eta patronalaren arteko bilera eta 5 eguneko greba hasi dute Bizkaiko metalgintzako langileek. Jarraipena egiten ari da Aiara de Urreta lankidea. Bizkaiko metalgintzako langileek 7. greba eguna dute gaurkoa. Aste honetarako deitutako lehenengo eguna izan da gaur. Lehenengo greba eguna izan da gaur. Eta gehiengo sindikalak deituta, hau da Komisiones Obreras, Lab, UGT, CNT, CGT eta SK sindikatuek Portugaleten manifestazioa egin dute eta elak deituta aldiz Bilbon egin dute manifestazioa. Izan ere 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta sindikatuek salatzen dutenez, patronalak negoziazioa blokeatzen du. Joan den ostiralean azkenekoz bildu ziren patronalarekin eta FEBEMek proposamen bat aurkeztu zuen. Hau da, KPI-aren araberako soldata igorak proposatu zituen. Hala ere, sindikatuek beste proposamen bat eraman zuten, baina FEBEMen hitzetan ez zuten FEBEMen hitzetan aurkeztutako proposamena sinatzekoa zen. Hala sindikatuek ditutako 5 greba egunetara eutzi diete eta aipatu bezala gaur astenetarako ditutako lehenengo greba eguna izan da eta sindikatuen hitzetan gainera oso arrakastatsua. Argi utzi nahi dugu oso positiboa ikusi dugula jarraipena, oraindik zehazki datuak edo zehazten gaude, baina esan dezakegu jarraipena 185 ingurukoa izan dela, eta hortaz oso positiboa ikusten dugu. Zentzu horretan, prest gaude borrokan jarraitzeko, prest gaude mobilizatua jarraitzeko. FEBEMek metaleko langilei esan zien avarizioso batzuk direla. Bueno, gogoratu nahi dugu horiek esaten dutenek artetze 8 milioi euro euki ditu etekinetan. Ormazabal taldea 10 milioi. Tekuni bat, Zidenor taldea 25 milioi. Eta horiek deitu dute avariziosoak metaleko langile. El seguimiento ha sido, como en las ocasiones anteriores, ha sido muy mayoritario. Y bueno, lo que está demostrando los trabajadores es separando la producción y la actividad en las fábricas, lo que quieren es renovar sus condiciones de trabajo de una manera digna. Goizean hasi dira piketeak Trapagaranen eta Amazoneko langileekin bat egin dute protesta, Aiara. Goizetik Trapagaran inguruan elkartu dira hainbat langile, 100 langile izan ere gehiengo sindikalak bertan Trapagaranen piketeak deitu ditu eta lasai hasi da 5 eguneko grebaldia. Lehenengo egunean tentsio une batzuk egon arren, lasaitasuna izan da batez ere nagusi lehenengo greba egun honetan. Piketea lasaiak izan dira, tentsio momenturen bat ere egon da, baina ertzaintzaren jarreragatik, eta valorazio oso positiboa egiten dugu. Lasaia izan da piketea, egon dira momentu bat, zaputu bat, tentsoagoak, ertzainak identifikazioak eskatu dituelako, baina horretaz aparte pozik eta ere momentu oso polita egon da, ze Amazoneko langileak greban daude, eta da Amazoneko lehenengo greba Europa mailan eta hor egon da elkartasuna, klase elkartasuna, Amazon eta metaleko langileen artean. Pasan bezala gaurkoa lehen greba eguna Bizkaiko metalgintzan eta ez dute baztertu ere gehiago egitea, Aiara de Urreta.
Bizkaiko metalgintzako langileek 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta sindikatuen esanetan patronalak negoziazioa blokeatzen du. Izan ere, 2021ko abenduan iraungi zen lan ituna eta orduztik dagoeneko 6 greba egun egin dituzte sindikatuek deituta. Batetik, udaberrian 3 greba egun egin zituzten eta udazkenean beste 3 greba egun. Hala ere, udazkeneko grebaldietan ez da egon batasun sindikalik izan ere, elak bestetik, batetik eta gehiengo sindikalak bestetik grebak deitu dituzte. Edo nola ere ostiralean bildu ziren azkenengoz, den patronalak eta sindikatuek eta bilera hori laburra izan zen eta ez zuten akordiorik lortu. Hala momentuz akordiorik gabe jarraitzen du Bizkaiko metalgintzak eta ez dute beste hitzordurik zehaztu gainera. Ekarri zuen proposamen bat, gehiengo sindikalak beste proposamen bat jarri genuen mahai gainean eta esan zigutena izan zen ez. Guk ekarri dugun proposamena da sinatzeko eta bestela fuera. Orduan, bai, deitu zuen egun batetik bestera maila, baina ez negoziatzeko borondatearekin. Bueno, 5 greba egun ditugu, lehenengoa egiten ari gara berezku dago gu. Argi daukaguna eta sektorea argi duena da jarraituko dugula, borrokatzen, eta patronalak ikusi beharko du zer egiten duen deitz. Eta baina hala ere patronalak argi eta garbi utzitzun negoziatzeko intentziorik behintzat ostiralean ez zuela, bere dokumentua, bere proposamena inposatuz gehien bat, eta zentzu horretan, guk greba jarraituko ditugu, beti ere negoziazioari eskua zabalduz, baina borroka eta mobilizazioari ere. Eskerrik asko Aiara, eta aipatu bezala metalgintzarena ez da eguneko greba egun bakarra. Greba eguna dutelako gaur Correosen eta Euskadiko Amazonen ere. Joan zen ostiralean izan den Black Friday edo ostiral beltzaren osteko astelenean, ohi den moduan gaur Cyber Monday deiturikoa da, sarean online erosketak egitekoa. Eta hain zuzen ere, egun hori baliatu dute Correoseko banaketa zerbitzuko estatu osoko langileek eta Euskadiko Amazonek greba egiteko. Urtean pakete gehien mugitzen duten egunetako bat da, eta grebarekin lantegietan bizi duten egoera salatu nahi dute. En primer lugar, para denunciar que la empresa, el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No sé quién se entra a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra. Y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Y también para demostrar nuestro hartazgo, para mostrar el hartazgo de la plantilla por estar cada vez trabajando más fines de semana, cada vez más sábados, cada vez más domingos, sin ningún tipo de incentivo, sin ningún tipo de gratificación, mientras vemos como esta empresa, esta gran multinacional llamada Amazon sigue generando año tras año beneficios económicos estratosféricos. Esperemos que la empresa reaccione y se siente de verdad a negociar con nosotros. Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuari zuzenketak aurkeztu dizkiote gaur oposizioko alderdiek, zuzenketak aurkezteko epea bukatzen den egun berdinean. 4 osoko zuzenketak izango ditu Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuak, beraz gobernu oposizioko beste babesik ez du Jaurlaritzak, baina aurrera aterako dira kontuak EAJaren eta PSEren gehiengo osoarekin. Abenduaren 23an onartuko dira lege egitasmo bezala. Mikel Zabalza gogoratu dute igande honetan bere jaioterria, Norbaitzetan bere heriotzetik 37 urte betetzen direnean. Jaiotetxearen atarian, etxekoen ondoan eta naparraren senideekin batera oroitu dute Zabalza. Bertatik, egia erreparazioa eta berriz ez errepikatzeko bermea aldarrikatu dute eta bide horretan agiriak desklasifikatzeko eskaera berretzi dute. Gogoratu dutenez, familiak herrikidek bezala ez zuten inoiz sinetzi, bertsio ofiziala
Eta horrekin lotuta, garaian Espainiako gobernuko barne ministroa izan zen Jose Barrionuevoren azken adierazpenak izan dituzte hizpide. Gogora ekarri dute, Mikelen kasuak pasaden otsailean edukizuela lehen errekonozimendu instituzionala 36 urte eta gero, eta orain 37. urte hurrenean egia osoa eta justizia falta dela azpimarratu dute. Hemen elkartu gara Mikel Zabalza bergogoratzeko eta berarentzako eta beren modura tortura zein estatuarengatik eratorritako beste indarkeria mota jasan dutenetako aitortza, justizia eta erreparazioa exigitzeko asmoz. Egun hauetan, Nafarroako torturatuen sarearen ahotsetik ere zenbait datu ezagutu ditugu. Dagoeneko 851 pertsona torturatu eta 1040 tortura kasu identifikatu dituzte eta oraindik ere lan horretan dabiltza. Zure senide desagertuan non dagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atxedenik ez. Gora, Mikel! Gai aldatuta, etenda jarraitzen du Irunen eta Andoainen arteko aldiriko Renfeko trenen zerbitzua. Goizaldean berrekin behar zitzaion tren zerbitzuari, asteburuan Donostiako Atotxako behin-behineko geltoki berrian egin beharreko lanengatik etenda egon ostean, oraindik baina ez dituzte lanak amaitu eta trenak ez dabiltza eta autobusik ere ez dute jarri horien ordez. Bien bitartean, erabiltzaileak ez atzera ez aurrera daude. Renfek jakinarazi duenez, goizean zehar tren zerbitzua berrezartzea espero dute. Espainiako tren operadoren esanetan, amaitu gabeko lanak Eusko Trenbide sareari dagozkio eta horiek bukatu bitartean ezin dute tren zerbitzurik eskaini. Eta milaka lagun bildu dira igande honetan, Guraso plataformak deituta Zubietako erraustegiaren gelditze preventiboa eskatzeko. Gipuzkoako hondakin erraustegiak egindako kutsadura eta herritarrentzako osasun arazoak salatu ditu, hainbat medikuk osatutako errausketaren eta osasunaren inguruko ikerketa taldeak. Markel Olano, Gipuzkoako aldun nagusiari eskatu diote elkarrizketa abiatzeko. Zubietako erraustegiaren arira Donostian kezka da nagusi. Arkaitzerrekan, airean eta inguruko lurretan agertu den kutsadura medio, larritasuna azpimarratu du Gurasos elkarteak. Iragan asteburuan manifestazioa egin dute Gipuzkoako hirian, erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrikatuz. Donostiako kursalean ekin zioten orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean. Prebentzioz gelditu, osasuna eta ingurumena bermatzeko. Mobilizazioak babes zabala izan zuen. Besteak beste bertan izan ziren Eguzki ekologistak martxan eta Greenpeace talde ekologista, Comisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuak eta Ulia eta Gros auzoko bizilagunen elkarteak. 100 lagunek babestu zuten Gurasosek eginda zuen deialdia eta hiritarren artean arraunlari eta surflari mordoa batu ziren. Antolatzaileen arabera 3.000 lagun elkartu ziren protestan. Erraustegiko substantzia toxiko-kimikoak bertako ibaietara eta lurpeko bideetara isurtzen ari direla salatu du Gurasos elkarteak. Hain justu Añarbeko saneamendu sarearen bidez isuri toxikoak Arkaitzerrekatik Monpas ingurura desbideratzeko asmoa agertu dute Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko arduradunek. Hala Zurriola hondartzako itsasoa kutsatuko litzateke. Testu inguru honetan, erraustegiko matxura konpondu arte behintzat, funtzionamendua etetea eskatu dute. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak pasaden asteartean onartu zuen Eusko Legebiltzarrean erraustegiak ez duela labeak gelditzeko sistema automatikorik, atmosferara isurtzen diren sustantzia kutsatzaileak gelditzeko aktibatuko denik. Eta Iruñean bestalde makroetxaldeen aurkako elkarretaratzea egin dute, estop abeltzaintza industriala lelopean.
Batetik salatu egin nahi dugu hemen Nafarroan sektore agroalimentarioan dugun errealitatea. Naziarteko merkatuari oso lotuta dagoen sistema bat, oinarrian daukana nekazaritza eta beltzaintza industriala, inpakto oso larriak dituenak ingurumen arloan. Batez ere lurraren eta uraren kutsaduraren arloan. Eta honekin batera aldarrikatu nahi dugu beste eredu bat, beste elikatzeko eredu bat posible dela, elikadura burujabetzan oinarrituta, eta horretarako eskatzen duguna da administrazioa, politika publikoak egin ditzan, transizio bat egiteko, bertako elikadura sistemak eraiketzeko, ingurumena zainduz eta herritar guztiei elikadura osasuntsua bermatuz. Estop agroabeltzaintza industriala, elikadura burujabetza orain. Zaporeak elkarteak 6 urte bete ditu Lesbosen menu solidarioak eskaintzen. Garatepe errefuxiatu gunean bizi diren 1.300 migratzaileri jaten ematen die Gipuzkoako gobernuzkanpoko erakundeak eta lehen aldiz lortu du gainera Greziako errefuxiatu zelai barruan banaketa egiteko baimena. Elena Ruiz Dazua daukagu pantailaren beste aldean, Zaporeak elkartetik. Eguerdion, Elena. Kaixo, egunon, zemuz. Bueno, aipatu dugu ezta, lehen aldiz errefuxiatu gunean bertan sartzeko baimena, 6 urte beteta, gainera, sorionak, hau beste urrez bat izan da, ezta? Bai, azkenean, hoxe, leheno ematen genitun otorduak, baina ezin genuen sartu kanpamendura, ez? Orduan baita ere guretzat oso garrantzitsua izan da kanpamendu barrera sartzea aldegulako ikusi pixkat, nola dauden beraiek hor bizi hitzen, eta horrela pixkat gure menuak hobeto egokitu beraien behar, gustuetara azkenean dakagulako tratu edo harreman direktoagoa ez da, eta estuagoa honekin. Zenolako menuak eskaintzen dituzue Grezian dauden errefuxiatuentzat eta jakin da ez, zenolako eskaintza duten errefuxiatu gunetan bertan, zenolako garrantzia hartzen duzuen lanak? Normalean saiatzen geha egunero, normalean saiatzen geha ez, egunero juten geha aldatzen pixkat otorduak, ez, orduan, adibidez, arroza asko gustatzen zaie, beraz beti saiatzen geha pixka arroza ematen, izan leike oiaskoarekin, izan leike aragiarekin. Egia da, saiatzen gehala beti, saiatzen egiten dugula beti, azkenean kanpuko gehienak musulmanak dira, beraz, beraien aragia jalal izan behar da horren baita ere gu pixkat, aragi horrekin egokitzen dugu ez, eta gero, nutrizionalki ez, barazkiekin, eta nutriente, pasta, arroza eta gauza horiek, orduan honekin pixkat saiatzen geha, beraien elikagaia, elikazioa edo, pixkat, ondegote bat kubritzea behar gutxienekin. Izan ere, zuek eskaintzen duzuenaz gain, zer da jasotzen dutena? Lehen zegoen catering ofiziala edo, eta lehen ematen zituen 3 otordu, gosari, bazkari eta afari. Gu sartu ginenean kanpamendura, kendu zuten. Orduan, oraintxe bertan, adibidez, batzutan ematen dute otordu bat, eta beste batzutan ez dute ezerrez ematen. Orduan, karo, guretzat oso garrantzitsua izan zen, azkenean gu sartzen ginen, eta gu otordu bat ematen dugu, baina eskero beste 2 otordu eman berria. Eta gu berez ematen dugu, zuek ez dezutela ematen, ez dezutelako ematen, ez? Orduan pixkatzan, guretzat oso mezu edo oso larria da azkenean, estatua, ez? Bazkari edo afaria ez ematea, soilik nolaia dakazute bat, ya está, está cubierto, claro, behar dute guk, hemen Euskadin guztiak dazkagu 3 otordu ez, eta gero merienda edo ezakize, baina esan nahi, behar dute 3 otorduiek izan, eta oraintxe bertan ez dakate, ez dute ematen. Prezioen igoerak zenolako eragina izan du zuen jardunean? Nabaritu egin da azkenean, gizarte osoa nabaritu dugu ez, prezioen igoera, orduan, karo, guk elikagaiekin lan egiten dugula, nabaritu dugu asko, eta sobretodo nabaritu duguna da gizartea azkenean dualintza gutxigo egiten dula azkenean. Beraiek baita ere, egoera larrian dauderako beraien etxetan, eta zein dute hainbeste lagundu, baina, karo, gero guk zesaten dugu, naiz eta guk oso egoera larrian egon, imaginatu nola dauden besteek ez, errefuxiatu kanpamenduen dauden pertsonak, orduan, eragina izan du, baina, pixkat guk aigea basaiatzen ez, mezu hau bidaltzen, larria dela guztiontzat, baina beste batzuentzat are gehiago. Eta gu saiatzen aigea
forma guztietaz da pixkat honi frente egitea, ez, aldegun moduan. Gainera ezin da, elikaduratik hasten dela osasuna ere. Ez dakit refuxiatuen osasunean eraginik izan alduen zuen jardunak, lehen aipatu duzu ez, 3 otordurik ez dituztela bermatuta, horiek bermatzen zaiatzen ari zaretela, gainera elikadura osasungarri baten bitartez, ez dakit dagoeneko datuak dituzuen honen inguruan. Bai, datuak bere zenbakiak ez, baina bakigu azkenean jendea urte asko daramatzala kanpamendu hauetan, orduan badaude gaixotasun kroniko batzu bat, izan daike diabetesa, izan daike zeliakos, izan daike tensión alta, gauza hauek ez, orduan bakigu eta frogak daude eta estudioak daude, ikerketak daude eta guzti, elikagai on batekin edo osasuntsu batekin aurre egin dezaketela gaixotasun hauei, orduan pixkat hau da gude ideia, pertsona bakoitza baldin badaka otordu onta nutritibo bat egunero erresago izango dela gaixotasun hauei aurre egiteko. Azkenean gero, gaina refuxiatu kanpamenduetan dauden pertsonak ez dakate guk hemen ezagutzen dugun medikura juteko askatasun edo aukerak, ez? Orduan, karo, ezin dira gaixo jarri, aldia, baina oso zaila da eta oso egoera larrian jartzen dira, orduan saietzen gea pixkat gaixotasun hauei aurre egiteko prebentzioarekin, eta prebentzioa lortzen dugu, nutriente eta vitamina eta gauz guztiek hauetaten otorduekin. Elena, otordu ez gain, ez dakite, negua etorriko da, hotza etorriko da, badakigu zenolako hotza eta elurteak izaten hori diren Grezian, aurtengoan hasiko duzuen neguko arropen bilketa edo horrelako proiekturen bat? Pentsau genuen, baina azkenean ez dugu egingo, azkenean hoxe. Egia da beste urtean egin genula oinetako bilketa bat, eta oso ondo atera zen, baina eske aurten abaritu dugu, guk berez behar duguna dela elikagaiak, orduan aigea pixkat hortan enfokatzen ez, egiten dugun ekitalde edo aktivitate edo bilketa guztiak izatea pixkat elikagaiekin, azkenean badaude beste elkarteak aldutela beste bilketak egin, eta guk aigea pixkat enfokatzen hortan, badakigulako baita ere jendea oso egoera larrian dagoela, eta ezin dula edo ezin diegula hainbeste eskatu, ez? Orduan pixkat hortan gaude. Hortxe ere Zaporeak elkartera bideratzeko eta laguntzeko deia ere. Elena Ruiz dazu, ezkerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Mi esker zuei, ondo izan. Eta kultura lorrean, bertsolari txapelketa nagusian, Nerea Ibarzabalek irabazi du, Baionako saioa eta lehen itzuliko puntuak batuta, ia ziurtatua du Iruñerako sailkatzea. Datorren astean argituko da, nortzuk arituko diren finalean. Tira Baionalen agurretan, gerlari diruditenak, izaten dira ahuleziak, nun gorde ez dakitenak. Loa, gosea eta umorea, dauzkat lekutik irtenak. Beste pixkaten luzatzen zaizkit, itolarri sentipenak. Ze ondo justu hau behar zuen nire nerbiosistema. Adore Kemena Kuraia izenburua du Zea Maiztaldearen 11. diskoak aurten 25 urte beteko ditu Zea Maizek, eta taldeak badu zer espatu COVID-19ak eta Aiara Renteria abeslariaren minbiziak eragindako etenaldiaren ostean oholtzara itzuliko dira berriz ere.
Arabako bola jokoa da, iragana eta etorkizunaren arteko zubia. Arabako kirolonek ez du zerikusirik ezagutzen dugun bola jokoarekin, liburuen arabera 15. mendean arabarrak hasi ziren jokoa praktikatzen eta denborak aurrera egin ahala lurralde osotik zabaldu zen. Gaur egun, Arabako tradizioa eta kultura indartzen duen kirol bat da. Horrekin usten zaituztegu eta jarraian gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Arantzadiko voluntarioa den Leire Malkorra izango dugu gurean, Irulegiko eskua zitzekiten orain arte. Arabako bolatoki gehienak eliza, udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik. Hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola, 20 metroko luzaera daukan ohol baten gainetik, hasieratik bukaera daño joan behar da horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude 2 bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena eta lehenengo bota behar duzuna da oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat besteak baino pizkat lodiagoa da. Eta bueno, bolo hori kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta bueno, hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3 emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten 2022an 633 bazkide gara, eta bai batezera lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen bat zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Kaixo, gaur Joten herria bisitatuko dugu. Ta zein da hori? Tafalla, guazen! Xabi, Kaixo. Musika eskolara etorri gara? Bai. Musika eskolako zelekutan gaude, akordioiko gelan ez behintzat. Perkusioko gelan. Hau da zure espazioa esan dezagun, ez? Bai, lantokia. Paula. Egunon? Egunon, bai, ikastolan. Gure ikastola, Garcés de los Fallos ikastola. Tafallako Garcés de los Fallos. Hori da, ezaguna gainera, ja Euskal Herri osoan. Uste dut baiet. Zenbat Nafarro hainez ospatu dituzue, aurtengo azkena. 4.
Bale, ze orain udaletxea dago Herriko plazan den. Herriko plazan, bai. Hor kioskoa dagoen Hori da, plaza bai. hor dago udala. Francisco de Navarrako plazan, bai. Horrela deitzen da plaza hori. Izan zen Pedro Mariskalaren semea. Eta egunero bezala, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurean daukagu Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion guztioi. Bueno, azaroren 25, emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna, eta aurten egindako kanpainan gizonengan jarri duzue fokua. Ez da zer ez duzu ulertu nahi, bakarrik bai da baietz leloarekin. Nondik dator planteamendu hau? Bueno, egia da testu ingurua egokia zen, aurtengoa, baina izan da aspalditik edo guren artean eta
barajatu egin diren eta gaien artean, ez? Eta baitare gure gogoetan egiten zana zen gehiegitxo jartzen genuela fokoa biktimarengan, emakumeengan, eta bazen garaia gizonen aurrean eta interpelazio hori edo jartzea. Eta horrela, egia da baitare testuingurua egokia zen, guretzako hainbat faktore tarteko eta usartu egin ginen, gainera niretzako baitare beste elementu gehigarri bat eta berritasun bat, eta izan da erakunden artean aspaldiko partez modu bateratuan eta egin diogu honi aurre. Eta nolako harrera izan du, batez ere gizonen artean, kanpainak? Nik oraindik ez dut pulsatu gizonen artean, bakarrik eta nire inguruko hurbilekoan, eta baitare gutxi batzuekin. Nik uste dut oso harrera ona izan duela, niretzako irudian eta, nolabait oinarri kontzeptual bat ere atzean ere badago, eta oso ondo bereiztu nahi genuen gizonezko kolektibo gisa, gizonez osatuta, eta nolabait gizon erasotzaile horiek bereiztu egin nahi genuen, baitare fokoan jartzea arazo honetan violentzia matxistaren arazo honetan gizonezkoak eta badaude, eta gizonek nolabait interpelatu egin behar dietela beste gizonei, ezetza horretan ere, jarrera egoki bat emateko. Ematen du ezta, urteak igaro ahala, aurrera pausuak eman beharko liratekela, matxismoa alde batera ustean, baina zein puntutaraino jarraitzen du errotuta matxismoak euskal gizartean? Oso errotuta dago, Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere, mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta nik uste aurrera pausok, ala eta guztiz ere, nik uste nabarmena direla, eman ditugunak, azkeneko urte hauetan, bereziki nik uste dut modu berezi batean bizitzen ari gara, berdintasunaren beharra, gizon eta emakumeen artean, berdintasunaren beharra, azkeneko urte gutxi batzutik eta ona, ez? Berdintasun politikak eta bigarren mailatik nik uste lehen lerrora etortzeko momentua badu, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu. Dena den, eta gizartean oraindik ere entzuten dira falazia eta argumentu ezakete nola definitu, ez? Baina indarkeria ez du generorik bezalako hitzak, feminazi bezalako irainak, ezta? Nola hartu ez, edo nola aurregin matxismoari modu integral batean? Horrelako kanpainaren bitartez eta hainbat ekintzak ere bultzatuz. Hori prozesuaren zati bada. Eta ez gaitu harritzen, naiz eta, desde luego, gustoko mezuak, gustoko jarrerak eta izan, ez? Gustoko ez izanak. Orduan, nola jarraitu dudarik gabe berdintasun politika gehiago sustatzen, gehiago sozializatzen, gehiago hurbiltzen gizartearen gana, eta, hainbat elementu daude, arazo konplexua da, violentzia, eta konplexutasun horretan hartu behar da modu sistemikoan, eta behar dituguna dira ekintzak, estrategiak benetan adimentsuak. Ze askotan esaten da oso arazo konplexu baten aurrean bideratu behar da baitare modu konplexuan, eta ni ez nago ados. Nik uste behar dugula gure adimena, gizarte moduan eta modu adimentsuan eta honi aurrera egitea. Gazteen artean ere antzematen dira, ez? Horrelako kezkarako bazantzuak, horrelako jarrerak, horrelako dinamika batzuk ere, ez da? Azkotan bromen testu inguruan egiten direnak, ez baina erroan matxismoa dagoela. Gazteak dira gure gizartearen zati importante bat. Eta gazteak egiten dute txiki-txikitatik eta mimetizazio horretan eta errepikatu helduok eta dauzkagun jarrerak. Bertan horregatik eta sarritan esaten dut, ezin dugula gaztengan zama guzti hau jarri. Gizarte osoaren arazo bada, eta zalantzari gabe gazteekin modu berezi batean lan berezi bat egin beharko dugula. Belaunaldi berrietara erreparatzea ezinbestekoa izango da. Izan ere, ekin beharra dago hainbat aspektutan, kalean, etxean, lan esparruan, epaiteketan ere, instituzioetan, ikusi dugu esaterako azken astean, zenolako dinamika sortu den Madrilgo Kongresuan, Irene Monteroren aurkako irainak tarteko, atzokoan beste kakotx batez, igo zirenak, nola ikusten ari zara gertatzen ari den ustea? Egin behar deuna da zalantzari gabe.
Violentziaren arazo sozial honen aurrean, benetan politizazio hortik eta kanpo egotea. Benetan, preokupantea edo kezkagarria izan da, lege honen hasierako ibilbidean, izan duen lehenengo emaitza. Baina nik uste gauzak argitzen doaz, eta, lehenengo azterketa batean ikusi da arazo tekniko bat dela, beraz ezin duguna da arazo tekniko judizial bategatik lege oso bat, lege oso ondo eraiki den eta lege oso bat auzian jarri. Lehentxago aipatu duzu, aurten gizonen gain jarri dela erantzukizunaren foku hori, baina aspaldian eta duela urte asko ikusi dugula askotan emakumeen gain jausten dela ardura hori. Etxeetatik hasita ere gertatzen da hori askotan. Horrela sozializatu gea. Eta, tamale sozializazio eredu hori, dirau gure gizartean, eta sozializazio horretan nolabait edo gizonei eman zaio violentzia erabiltzeko prerrogatiba, ez emakumeari. Eta, zentzu horretan, sozializazio horretan, ahalduntze prozesuetan, emakumeen ahalduntzen prozesuetan, ezaugarrietako bada, ez hitza. Eta ez hitza horretan aurkitzen dira gaur egunen eta gizonak, eta hori gestionatu egin behar da. Eta ez hitza gestionatu, eta legearen eta pixka bat fokua jartzen du nolabait edo baiezkoan, emakumen konsentimentuan edo jarri behar dela baitare erreparatu egin behar diegula horri ere. Jasarpenen eta indarkeriaren ardura soilik ez, batzutan ere justifikatzera ere heldu da emakumeen jarrerak edota arropak direla eta ez da, epaitegietan ere ikusi izan da hori. Epaitegietan ezagunak izan dira, azkeneko epaitu izan diren kasu askoan artean, baina ez bakarrik epaitegietan, baita familian ere, gure hurbileko, gure gizarte hurbileko espazioetan ere, gurasoak alabei ematen zaien eta mezuak, nola dijoazen eta jantzita kalera, ardura, modu niretzako desproporzionatu batean edo behintzat desoreka batekin eta emakumengan jartzen da. Eta, kasu honetan ondo zehaztu egin behar deu, hemen ardura bakarra erasotzen duen gan jarri egin behar dela. Hezkuntza alorretik, gizarte mailan ere ekin beharreko gaia da orokorrean. Zalantzarik gabe. Eta gainera, hezkuntza, familian, lagunen artean, esparru guztietan, eta zergaitik askotan esan izan ohi dugunez, hau arazo estrukturala badela, modu estrukturalean eta eragin egin behar deu. Eta hezkuntza mailan eta esparru guztietan nik uste dut gaur egunen tresnak asko baditugula garatzeko. Eta niretzako modu serioan garatzeko. Hezkuntza alorra aipatu duzu eta horretan badaukagu eredu bat eskidetza dela. Gaur egunen eta bigarren plana martxan jarrita dago, eta nik uste serio hartu egin behar direla, plangintza guzti hauek genero ikuspegia txertatuta daukatenak, eta benetan daukaten horizontean, hortzimugan daukaten eta funtsean, berdintasuna da, eskubideak, emakume eta gizonen eskubideak. Kanpainari helduta uste duzu gizonen artean badaudela hainbat jarrera matxista direnak oinarrian normalizatuak daudenak? Asko daude normalizatuak, horiek deseraiki egin behar direla, baina badaude baitare gizon asko jarrera eta portara hoien eta zalantzarik gabe kontran daudenak, maskulinidade berri batzuk eta aldarrikatu egiten dutenak. Eta hor prozesu horretan horti dago, deseraiki egin behar ditugu, orain arte iraun diren eta eredu desegokiak gizon eta emakumen arteko harremanean erabili izan direnak, eta eredu berriak, berritzaileak behar ditugu, eta hoiekin eta egin behar dugu aurre. Indarkeriaz hitz egiterakoan ere ezin dugu ahaztu kalea, kalean ere ez dagoelako oraindik ere berdintasunik, udan zehar ikusi dugu zer gertatu den ziztaden kontuarekin, perspektiba hartuta zer esango zenuke gaiaren inguruan?
Bueno, nahiko denboraz eta gara izibili ginen, ziztadaren kontuan, beste violentziaren forma bada, emakumei eta nolabait mezu bat helarazteko bideratu den forma berri bat ezaguna zena, zorionez, eta aurrela esan behar deu, ziztadarekin etzi joan sustantzi kimikorik eta sumisio hori eragiteko, zorionez, baina alare beste violentziaren forma bada, eta desegokia eta zalantzari gabe irmo niretzako gaitzetzi egin behar den esperientzia bat izan dela. Baina aurrez neurtu egintzen, gidabarruan ere txertatu egintzen, nola egin behar zitzaion horri ere aurre, eta tresnak prestatzen eta bultzatzen ari gara. Kontziliazioaren eta zaintzen gaia ere hor dago, ez da? Nondik jo behar da? Bueno, momentu honetan jakin badakigu eta berdintasuna, justizia eta gizarte politikako departamentoaren barruan estrategia bat edo garatzen eta diseinatzen martxan jartzen ari direla, niretzako hori bada albiste ona, eta zaintzarekin ere horro ibilbide luze bat ere badaukagu, zaintza ere gizarte honetan prestigio gutxiko lanbide bat izan da, gainera oso feminizatua izan dana, eremu pribatuan eraman izan ohi dana, baina emakumeok eta merkatu laboralera edo hurbildu garen momentutikan, benetan hortxe zaintzak hartu duena izan da erdiguna. Eta erdigune horretan eta hor interpelazioa guztiz gizarte osoarentzat eta badijua. Instituzioak barne noski, baina baitare enpresak, familiak, komunitatea, merkatua bera, antolatu egin behar gea, zaintza horri bide bat emateko. Emakumearen aurkako indarkeriaren izebergaren punta horretan egongo lirateke erailketa matxistak, ez da? Nola eragin daiteke erakundeetatik? Erailketa matxistak soilik ez, beste eraso guztiak ere bai. Hori nolabait irudikatu edo erabili izan da irudi hori denok irudikatzeko benetan arazo estruktural horretan eta zenolako gorputza duen. Eta izeber horren azpian violentzia motak, harinak, larriak, danetarik, dudarik gabe, ezagutzen duguna da, izeber punta horretan dagoena. Eta berdintasun politikaren bidez, jakin badakigu, azpian dagoen guztia, azaleratu egingo dela. Horretarako ere prestatuta egon behar dugu. Nola? Prebentzioa, sensibilizazioa eta tresna guztiak martxan jarriz, modu paraleloan eta indarkeri kasuak eta erasotuak diren emakumeak hartatu egin behar ditugu eta erantzun egin behar dugu modu egoki batean, baina aldi berean prebentzio lana eta sensibilizazioa gure gizarteari mesede egingo diona eta hortxe esan dugun bezala benetan modu eraginkorrean eta modu erreal batean berdintasuna lortzeko gizon eta emakumeen artean. Eguneroko jarreretatik hasten da lana, ez? Kanpainan eguneroko gure harreman horretan gauza txikietatik eta hasi behar dugula. Kontutan hartu behar duguna da, birpentsatu egin behar ditugu gure jarrera asko, zenbateraino eragina duen, beste pertsonengan, beste emakumengan, gizonengan eta nola gutxietsi egiten ditugun hainbat kolektibo, kasu honetan emakumen kolektiboa, eta gutxiespen horretan ere badago botere harreman batean nun apurka violentzia larri batera eraman dezakena. Zer esan ematen ari da ere translegeak, gaurkoan kongresuan bosketa izango duena, zein iritzi duzu gertatzen ari denaren inguruan? Eskubidearen kontuan ere, genero identitate bestelakoak eta hartzen dutenak beren hortasunean eskubide guztiak dituztela. Eta zaindu egin behar ditugu pertsonaren eskubide guzti horiek. Beraz, horretan nik ez daukat beste iruditzen zait bide bat egin beharko dutela, emakumeok eta baitare gure berdintasunean eta generoa ere hor txertatuta dagoena, baina kasu honetan maskulinizazio eta feminizazio horretan eta guk egin dugun ibilbide bezala eta beraiek ere, eta horretan bide lagunak eta ditugula eta gauza asko partekatzeko ere. Duela hilabete hartu zenuen emakunderen zuzendaritza, zer moduz doa? Intentsoa doa, pozik ere, aldi berean,
lan askorekin, egia da azkeneko aste hauetan, agian medioekin ere lan importante bat izan dudet, eta komentatu izan duguna baitare, nik uste dut behar dudala baitare pixka bat barne aldera etorri, etxeko lanak baitare heltzeko, baina pozik benetan ilusio handiarekin, era berean baitare gogoratzen ditut eta modu berezi batean nire atzean eta egon diren bost emakumeak, benetan begirune handiz eta hartzen dut eta beraiek jorratu duten ibilbidea, benetan momentu honetan plaza askose aberatsagoa da. Egitura sendoa dugu. Eta orain behar dugu niretzako egitura horri eta edukiaz eta beste velozidade bat jarri berdintasunaren aldera. Erronkak ez direlako gutxi izango ez da emakunderentzat ere. Ez dira makalak ez, baina era berean zoragarria da lana. Eta nik uste dut, pertsonak erdigunean jarrita, eta emakumek eta behar duten momentu honetan dauden ezberdintasunetan eta ekintza positiboak eta martxan jartzeko, denon beharra izango dugu. Miren Elgarresta, emakunderen zuzendaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, benetan. Hurrengora arte. Eskerrik. Kaixo, gaur Joten herria bisitatuko dugu. Ta zein da hori? Ta faia, guazen! Perkusioko gelan. Hau da zure espazioa esan dezagun, ez? Lantokia. Paula, egunon? Egunon, bai, ikastolan. Gure ikastola, Garcés de los Fallos ikastola. Faiako Garcés de los Fallos. Hori da. Ezaguna gainera, ja Euskal Herri osoan. Uste dut baiet. Zenbat Nafarro hainez ospatu dituzue, aurtengo azkena. 4. Bale, ze orain udaletxea dago herriko plazan den, Herriko plazan, hor kioskoa dago den plaza horretan, hor dago udala. Francisco de Navarrako plazan, bai. Horrela deitzen da plaza hori. Izan zen Pedro Mariskalaren semea.
Egunero legez hasiko gara solasean, gaurkoan gurekin ditugu Estilinadez, eguerdion. Eguerdion. Baita ere Carlos Renedo, eguerdion. Eguerdion. Asteburura begira, azaroaren 25 egun horretara begira, jarriko gara lehenik eta behin balorazio bat egiteko, badakizue emakumeen aurkako indarkeria gaitzasteko egunean, hain zuzen ere indarkeria matxistaren aurka hainbat lagun, milaka lagun kalera atera ziren Euskal Herriko hiriburuetan aldarri jakin batekin, beldurraren eta kontrolaren aurrean justizia feminista aldarrikatzeko, autodefentza feminista aldarrikatzeko ere ikusiko ditugu irudiak. Aurtengo aldarrikapen nagusia da alde batetik salatu nahi dugu violentzia instituzionala. Ze sistema jartzen dau biktimengan, arreta eta ez erasotzailengan. Guk uste dugu hausnarketa sakon bat egin behar dala, aurten ez zenbatzeko biktimak, aurten zenbatzeko erasotzaileak. Hortxe, ostiraleko irudietako batzuk, zutik emakumeak, ez da, hau batez, ziaia, zenolako balorazio egiten duzu, ostiraletan? Egia da irudiak oso potenteak dire, eta hortatik entzutea, ez da, kanta beti bezala, emozionatzen dit pila bat, ez da, eramaten dit oso gaztea, ez da, hasi nintzenean, ez da, manifestazioetara joaten, eta hortatik aldarrikapena eta batez ere agentzia, eta uste dut hori zala batez ere feminismoaren mugimenduek ez da nahi zuten aldarrikatzea. Ez zailik eraikitzea, ez da diskurtso eta narratiba guztia biktimaren, ez da, eta biktimaren imaginario horretan, baizik eta zer den emakume agentzia, saretuak eta horren kontrako eta indarkeri oso desberdinen kontrako, ez da, estrategia desberdinak eraikitzeko. Hori zen uste dut, batez ere, eta bereziki mugimendu feministen helburua, ez da. Egia da, irudiak ekarrita eta ikusita, badirudi pertsona ugaritzuak zeudela, baina batzuk ez da urteak daramatzegula joaten, egia da nik ostiralean egon nintzenean horrelako kutsu bat sortu egin zitzaidan de tristura, zena da nik ikusi egin dut manifestazio hori bereziki oso jendetsua eta urte honetan ez da izan nahi jendetsua. Eta hortatik begiratu behar dugu gure barrunbetara, balde batetik ez da mugimendu feministen ez da, ez daukagun saretze prozedura horretan nola dagoen, eta uste dut hor hausnarketa oso sakon bat egin behar dugunik, ez da, zer den sujeto batez ere indarkeria jasotzen dugunok, eta hortatik uste dut horri buruz berba sakon eta eztabaida sakonak eraiki egin behar direnak, eta estrategia desberdinak eraiki, ez da, zen eta uste dut oso fragmentatuta gauden, ez da, mugimendu edo mugimendu desberdinak arela. Eta oso representatiboa izan zen, ez da, egia da, anistasuna ikusi egin da, ez da, emakume heldu oso gazte, ez dakite, jatorri desberdinetakoak, edo badirudi jatorri desberdinetakoak, kultura desberdinetakoak, baina egia da gero konkretuki eta mugimendu eta Euskal Herriko mugimendu feminista nahiko fragmentatuta dago, eta hortatik horrelako egun baten ikusten da, ez da. Bestaldetik baita ere, ez da, horrekarri behar duguna da, ze motatoko olatuak izan ditugu urteetan zer eta ze momentutan gauden, ez da. Uste dut pandemiak eragin izan zuela, ez da,
eragin zuzen bat, mugimenduei, eta zehazki partaidetzari. Eta nik hori ikusi egin dut baita ere nire elkarte beran, ni voluntariotza moduan parte hartzen dudan elkarte feminista horretan, ikusi egin dugu nola aduldu egin garen. Eta hor bai ikusten zen, eta uste dut hori pini behar dugun, amai gainean da, sistema instituzionalak zer egiten ari dauen. Eta guk ikusi egin duguna, eta guk zehazki, ikusi eta pairatzen ari garena da, gero eta traba administratibo gehiago daudela. Eta gero partaidetza hori bultzatzeko oso zaila da. Horrekin lotuta eta zen, mugimendu feministak nahi zotena da, indarkeria leku askotatik dator, eta bata indarkeri instituzionalak, eragiten dagoena. Eta uste dut hor bai eragin zuzena eduki izan dao, alde batetik non geratu egin den adibidez Emakunde, eta Emakundek zeukan posizionamendua egoera aldatu egin da, eta gero bestatetik ze gertatu egin den, beste ere Emakundeko zuzendariarekin. Orduan, horrek eragiten du, badirudi nagoela beste gauzate buruz hitz egiten, baina dago oso lotuta zemotatako indarkeri instituzionala paratzen dugun, eta zemotatako garrantzia ematen dugun, genero indarkeri edo indarkeri matxistei nahi badugu zabaltasun oron hitz egitea. Horrekin lotuta oso, baita ere, kaleetan, zegoen horrela como zeharkako diskurtso oso desberdinak alde batetik. Baina hau, zeri buruz hitz egiten ari gara, bakarrik da genero indarkeria dira indarkeri matxistak, azken finean hortaraka baita ere eztabaida garrantzitsuak behar ditugu, egun hau, azarako 25 bestelako indarkeriak hartu behar ditugu kolokan, eta horrekin lotuta zemotatako estrategiak eraiki behar ditugun. Orduan, uste dut, azaroako 25 erakutsi egin zituen erronka oso desberdinak, utzuneak, eta utzune horiei buruz uste dut momentua dela orain eztabaida egiteko eta prozedurak eramateko, bestela ondo dauz irudiak, baina gero errealitatea geratu egin ginen, kutxo pixka bat gordinarekin. Indarkeriaren aurkako egun hori ez, indarkeria matxistako forma guztiak aitzetziz, besteak beste aipatu duzun bezala, indarkeria instituzional hori epaitegietan ere ikusi izan dena, soilik baita bailegeak ere arrabotsa sortu duena egunotan ez da, eta beste behin ere mugimendu feministatik gizonezkoen erantzukizun horri interpelatuz, baina aurtengoan ere instituzioetatik etorri den mesua. Zuke nola hartu duzu hori? Nik izan behar dut, egunean bertan gizon moduan pizkat lotxa handiarekin, hau da, nik gaia zenean azalaraztea dagoen matxismo instituzionala, alde batetik egunean bertan ikustea gizon agintariak nola hartzen zuten hitza eta espazioa, igual ez dugu, ez gaude ez edu lertzen, zein den eskatzen digutena eta zein den gure funtzioa, eta segurazki egun horretan funtzioa ez da ez egotea lehenengo lerroan, eta ez egotea diskurtso huts bat aitortu edo onartu barik gu daukagun ardura egoera honetan gizon guztiok daukaguna, ez bakarrik arduran politikoak, erakintean daudenak. Eta gainera oso lotxatuta edo ustut ere ez gaudela, daudela como frekuentzia ezberdinetan horrela emititzen duztu dalako mugimendu feministak baduela diskurtso bat eta eztabaida batzuk oso sakonak eta dagoela horrela pausoak emoten eta beste aldetik gizon gehienok gaude jokatzen hau ezin izango gurekiko gai bat eta adibidez orain dela aste batzuk agertzea epaileak, ez bakarrik gizonak, ere emakumezkoak esaten epaileek ez zutela behar formakuntza genero ikuspegitik. Ni ere bai profesional moduan, nik behar dut formakuntza bat nire jardura profesionala itzeko, eta horrela, kargo publikoak esatea ez dela beharrezkoa gaur egun formakuntza. Iruditzen zait ez gaudela, mundu oso esminetan, eta ni hori gizon moduan guzti dut, pizkat lutxatuta baino, pentsatzea ez gaudela, ez dela normal agertzea diskurtso egiten ez badugu hartzen guk ere daukagun ardura, eta ez badugu jartzen gure burua pres, mugimendu feministak egiten duenari erantzuteko, eta guk ere egiteko egin behar dugun prozesua, egin behar dugun terminoetan, ez egoteko
lehenengo lerro batean, egoteko bigarren lerro batean, entzuten, eta lehenengo egiteko egin behar ditugun etxeko lanak. Horregatik oso kezkatuta. Bai, hori erakuslea da, ez? Zenolako bidea dagoen oraindik egiteko gizartean matxismoarekin amaitzeko, ez? Badakigu gizartearen alor ertz guztiak zipretitzen dituela, eta horrelako adierazpenek ere agerian uzten dute, ez? Zenolako bidea dagoen. Eta Carlosek aipatzen zagoena zen, bakoitzak har dezala bere da entzukizuna, ez da? Eta hor, uste dut, daukagula bilbide super luzea, edo zein, ez da, gaiarekin lotuta eta edo zein esparruan murgilduta, erantzukizunak hartza, badirudi beti osko zerazagoa da, bueno, sistema egia da, sistemak erantzukizun, 170 ipiniko barko genuko, ez da, eunekoetan, erantzukizun handia deko, baina gero pertsona individualak baita ere deko, ez da, erantzukizun hori, ez da. Eta horrekin lotuta, ez da, eta bizka bateak zaurako gita guzti ikuseita, eta elkar lotuta, ze gertatzen zen momentu, eta nik gertatzeko oso garrantzitsua da simbologia, ez da, eta justo egun hori ekarrita, justo zan, ez da, el Black Friday famatua, eta modu berdintzuan ziren Katarreko partiduak. Eta horretan ez da hitz egin eta murgilduta zen. Bueno, baina ezke badaude beste batzuk ere, ez da, badaude beste partidu edo badaude beste esparru batzuk non baita ere ematen dira. Ezke bestela hipokrita bat zen eta zentratu egin zaretek, ez baina, nimi beti zen, badirudi, ez da, kontratakea dala estrategia hoberena, ez da, bueno, asumitu dezagun, hau ez dala, baina besteak baita ere. Hori da pausoak emoteko, ez da, eta horrekin lotuta, sistema instituziona hordeko, ez da, utzune oso handi bat erantzukizunak hartzeko, eta horri ikusi egin dugu baietz, ez da, bakarri baietz batekin bai dala legearekin, hor ipini egin dute pilota bata besteari, eta hor juristek berak, ez da, nola eraiki egin den narratiba izan da, ez lege hau, non dagoen arazoa da legean. Igual, badeko bakoitza bere responsabilitatea eta erantzukizuna dala ez dekogula genero ikuspuntua landu, edo ez dozuela, ez da, zuen formakuntzaren, ez da, ibilbidean horrelako formakuntza berizirik jaso. Igual dago arazoa, ez legea behar genuela lehenetik aldatzea eta behar genuen, ez da, aldaketa, sustraiko aldaketa bat zela. Igual ez dago arazoa, dago beste lekutan dago arazoa. Orduan, bakoitzak asumitu dezala zen den bere erantzukizuna baita ere sistemarekin konparata. Baina, adibidez, hor ikusi egin da, indarketa horrezagetik, ez da, mugimendu feministek oso argi zeukaten, ez da, non ipini fokua, eta fokua ipini behar dugu, ez da, alde batetik. Sistema judiziala nola dagoen eraikituta. Gaude, sustraian dagoena da, sistema tenodizentiko batean eta matxista batean murgilduta dagoela. Eta lepes, bai, eta baita ere egongo da hezkuntza, eta baita ere egongo da beste... Claro, noski zen eta gure gizartea horretan oinarritu egin da, baina igual aldatu egin behar ditugu, ez da, oinarrizko zutabeak hori, ez da, pizkanak aldatzeko. Eta gero, ezin dugu ekidin eta ezin dugu ikustezin egin, komunikabide, eta estatuko komunikabide askok daukaten linea, eta horrekin lotuta, justo azarako 25ean, baita ere ikusi behar izan genuen, beste, aurkezle bat, gizona zena, bere burua biktimatzat hartzen. Ez da zure lekua, ez dozu ezebez ulertu honegatik, ez dozu ezebez ulertu. Eta hortatik hori dira, uste dut, eman behar diren, ez da, pausuak eta komunikabideek baita ere hartzea eta ardezala erantzukizuna adibidez alegearekin kontrako egin duten kanpaina guztia. Zen eta, igual baita ere komunikabide edo zenbait komunikabideek daukate hor, ez da, oso linea markatua eskuinekoa dena. Eta horrek eragiten dago horrelako narratiba eta diskurtsoa. Eta horrezagetik ezinbestekoa da kontranarratiba bat eraikitzea edo deseraikitzea daukaguna, zen eta bestela geratzen gara azken finean legea, eta ez dakizu justu azarako 25 horri buruz, bai komunikabideek, baita formakuntzetan, azte horretan, zenbaitetan azaldu behar izan nuen, zer dan, baietz, bai legea, zergatik moldatu egindan, eta ez doala, atzeruntz, eta daukagun diskurtso, eta murritu den diskurtsoa da, orain gaude, zertarako egin dugu lege berri hau, eta orain gaude okerrago. Orduan,
Uste dut horri buruz ikusi behar dugu non ipini fokua. Eta uste dut hor mugimendu ez da, eta Azaroko 25 non ipini egin nahi zuten ikusmen da zer eragiten dauen, ez da inguru giro eta indarkeri strukturala eta instituzionala dena. Kontu zibile bar da horrelako mezuak partekatzearekin eta horiek seinalatzea ere izaten da lana, ez? Batez ere komunikabideen alorretik. Egun horritiraka, hainbat dira ikusten duzue gelditzen diren erronkak eta abia puntuak. Gaiz aldatuko dugu dena den. Eta estatuko biktimakoan izango ditugu. Mikel Zabalza gogoratu dutelako hain zuzen ere, atzukoan, bere jaioterrian, horbaitzetan, jaiotetxearen atarian, etxekon ondoran, eta baita ere Naparraren senidekin batera. Barrio Nuboren adierazpenak izazituzten gogoan, eta sekretupeko agirien desklasifikazioa ere eskatu dute, besteak besteen zuzen ere 37 urte bete direnean Zabaltzaren eriotzetik. Hemen elkartu gara Mikel Zabalza bergogoratzeko eta berarentzako eta beren modura tortura zein estatuarengatik eratorritako beste indarkeria mota jasan dutenenako aitortza, justizia eta erreparazioa exigitzeko asmoz. Egun hauetan, Nafarroako torturatuen sarearen ahotsetik ere zenbait datu ezagutu ditugu. Dagoeneko 851 pertsona torturatu eta 1040 tortura kasu identifikatu dituzte eta oraindik ere lan horretan dabiltza. Zure senide desagertuan non dagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurkitzen denean. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atxadenik ez. Gora, Mikel! Egia, justizia eta erreparazioa aldarri, atzokoan, Mikel Zabalzaren heriotzaren 37. urte hurrenean gogoratuko dugu, ez da, aipatu dugu dena den, Guardia Zibilak atxilotu egin zuela, Intxaurrondoko kuartelera eraman eta tortura zantzuekin aurkitu zutela egun batzuk geroago Bidazoa ibaian, dena den inoiz ere ez da aitortu gertatutakoa, hainbat eta hainbat torturatuen kasua den bezalaxea, ez da? Bai, nik uste hemen ere berriro geratzen da, igual lehen esaten genuna, alde batetik, pizkat ere etxigarria dutzen zait, momentu honetan oraindik izatea senideak, lagunak, herritarrak, memoria eta aldarrikepen hau bizirik mantentzen dutenak, eta ez egotea estatunen aldetik bentsat alegin bat edo minimo demokratiko bat hau argitzeko eta behar duten erreparazio eta aitortza emateko. Eta horrek adierazten du, balde batetik oraindik demokrazia bera ez dagoela implementatuta estatu espainolean. Mikel Zabalza, baina pasaren astean Josu Muguruzarekin ere botazen ere bai, dela politikari edo kongresista bakarra ez duela estatutik inongo ekimenik, erreparazioa, aitorpena, hitzen zaitez, hiltzea estatu bateko kongresista bat edo parlamentari bat eta horren aurrean instituzioa egotea mutu eta gor pizkatea ikaragarria dela. Eta gero bestaldetik aurreko gaiarekin lotuta, zein erosoa denez, batzuk egiten duten hipokresia edo doble moral hori ez, izatea, aitortu barik euren ardura ekintza zuzen horietan, ez? Aitortu barik haiek egon direla inplizituki hor sartuta eta izan da zeo zer premeditatuta eta kasu honetan PSOEren eta PSeren ari naiz PSari buruz, olako esaldi hutsak, ez? Horrekoan moduan, esen gertatu behar eta horrela, baina gero eskatzen zaienean argitzea eta ez, hori investigatzea, zute zer egiten.
eta hori ere oso etxegarria da. Gainera oraindik ere gogoan, Jose Barrio Nuevok ezandakoak, hain zuzen ere garaian barne ministroa zen, eta besteak beste hori ezek izan dituzte ere gogoan, sekretu ofizialen legarekin gainera, badirudi aurrera pausoak egon beharrean, atzeraka jango garela, dirudienez, hainbat eta hainbat hamarkada gehiago sekretupean izateko moldatuko dutela lege hori ere. Carlosek komentatzen zuen etzipena, eta horrekin lotuta da, baita ere dolu dago, alde batetik segurenik, familiekideen artean pasau imarezen duten dolua, eta horrek eragiten dauen zuzenki, eragin psikologikoak, non ikusten, eta ez da bilatzea azken finean nork egin dagoen edo ez, baina egia da, zure barneko narratiba bat eraikitzeko ezinbestekoa da, gauzak nola baita ere sistema publikoak zemotatako erantzukizun eta zemotatako erantzuna dekon, eta hortatik ustea guztiz, blindajerik gabe, ustea errekurtso hori gabe, ustea ez da narratibari gabe horrek eragin zuzena deko, alde batetik familiakideri, gero egongo da beste bat dolu bat, izango da gizarteko jaden eta danon artean eraikitzen dugun narratiba, eta horretarako batez ere, errepaseo prozedurak nola eramaten diren. Eta erreparazio prozedurak izan bestekoa da, eta horrezkotan hitz egin dugu hemen, historia guztiak ekartzea bertaratzea, eta horrek ekartzen dagoena da saretzea beste modu baten alde batetik gure historia, gure sentimenak, eta beti ere historia kontatzea ikuspuntu eta ikuspuntu konplexu batetatik, eta horrek ekartzen dagoena zuzenki da heldutasun gizarte heldu bat izatea. Zen eta gure bizitzan guztian gertatzen den moduan gure historiak oso konplexuak dira, ez dira onak edo txarrak, ez daude onak edo txarrik. Ezinbestekoa da, hori ñabardurretan zentratzea, jakitea, ze gertatu egin zen, eta hor erantzukizunei buruz hitz egiten dugunean instituzio publikoak erantzukizun konkretu eta zuzeneko bat izan da. Hau gertatu egin da, hau egin dugu, beste modutan gertatu egin zan modun, eta beste gauza askotan gertatu egin da modun. Eta ezinbestekoa da aurrera pausoak eramateko, eta badirudi hori, badaudela biktima bigarrenekoak edo hirugarrenekoak, segun eta zein lekutatik, eta hemen dago erantzukizun publiko bat dena, eta da, guk asumitu behar dugu zer egin dugun, eta da, batez ere, eta nik uste dut, gizarte heldu baterako biderarako, ez da, hemen non posizionatu zein lekutan, da, hemen hau gertatu egin zen, hau asumitu egiten dugu, eta baita ere haien historiak ekarri alditzak, zer gertatu egin zen, zer dan tortura. Zen motatako baita ere torturak egiragin izan dagoen instituzio publikoak. Eta horrekin lotu da errekurtso ipinaldezako dugu, zen eta dago oso lotuta erantzukizun publiko batekatek. Baina ikusita ez da, ikustezin egiten dugula eta ez dagoela erantzunik oso zaila da benetako erreparazio bide bat eramatea. Dagoeneko lau hamarkada igaro direlako, ez bakarrik kasu honetan, hainbat eta hainbat adibide ditugulako gure historia epe laburrekoan, eta oraindik ez egoera honetan egoteak, ez denako etxipena sortzen du, dagoeneko ez dago ez dakit pentsamendurik, ez noiz bait helduko dela Espainiar Estaturen partetik horrelako erreparaziorik, egia aitortzarik, ez dagoeneko itxaropen hori galduta? Nik uste dute herri honetan argi dago, kasu guztiak megainan jarri dira eta salatzen dira, eta oraindik badagoela herri memoria. Eta hor ere bai narratiba egiten da, egia da batzuk egin behar dutela narratiba hori, erlato hori kaletik eta modu xume batean, eta esango nuke batzutan inkluso domestikoa, eta beste batzuk daukate makinaria guztia euren relatoa edo propaganda egiteko. Eta nik uste dute hor, estatuak, uste dut, bintzat Euskaldun artean, gauza asko, publikoak direla, edo, hemen badakigu, estatuak erabilidula tortura tresna politiko moduan, egin duela diru publikoarekin, izan dela erabaki politiko bat, eta gero, hori aurrera emateko, egon dira mertzenarioak, eta egon dira bai funtzionario publikoak. Eta hori hola izan da. Eta ez gute etortu nahi, eta gero gainera badakigu, ez dela egon ondorio judizialik. De hecho, hor egon diren gehienak, gero, izan dira kondekoratuak eta izan dute euren saria. Ez dakit ez dutela nahi, ez dakit zer gaitek ez dute nahi aitortza. Uste dute horren atzean badagoela onartzea gauza asko. Gauza asko eta batzuk ere politikoki ez dutela nahi hori onartzea, egon dela
egon dela gatazka bat, egon dela posizio politiko bat, eta gatazkarren ondorioak izan diela batak eta besteak. Eta uste dut ere badagoela gero, behintzat Espainiaren kasuan, sistematikoki demokrazia falta bat, ez bakarrik Euskal Herriko gatazka politikoarekin, orokorrean, ematen du ez, dela ahultasun puntu bat, esatu batek onartzea egin dituen akatsak, eta ez dela ariketa demokratiko bat. Nik uste dut hori ariketa demokratiko bat moduan kokatzen dut, eta ez ahultasun ikuspuntu batetik. Eta igual horren atzean ere badagora bai izaera, estatu baten izaera ere bai. Baina, nik ez dut galtzen itxaropena, eta uste dute behintzat gure funtzioa izan behar dela aldugun enean, beti, mantentzea memoria bizirik eta kontatzea gertatu zena. Hala izango da bentsat eta ikusten da, ez? Urtez urte, hainbat ekitaldien bitartez eta hainbat erakunde eta eragilek egiten duten lanaren bitartez bentsat Euskal Herrian memoria hori bizirik jarraitzen duela eta jarraituko duela ere. Eguneko lerroburu batzuk ere komentatu behar ditugu gaurkoan, ekonomia gaiekin lotura zuzen dutenak hain zuzen, Bizkaiko metalgintzan beste grebaldi bat abiatu dutelako gaurkoan, 5 greba egun dituzte aurretik eta piketeak izan dira goizean goiz trapagaranen, bat egin dute gainera Amazoneko langileekin, beraiek ere greba eguna dute gaurkoa. Lan hitzarmena, ez, duin bat izateko lanean, borrokan ikusi ditugu Bizkaiko metalgintzako langileak, baita ere Amazonekoak, batekin da gaur goizean, ez, elkartasuna ere nagusi, zer iruditzen zaizue, gaiak izaten ari duen bilakaera, ez, izan ere grebaldiak izan dituzte dagoeneko, beste 5 greba egun deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako langileek, momentuz akorde horiekek, aurreko astean bildu ziren berriro ere patronalarekin, baina ez da nahikoa, beraien ustez, sindikatuen ustez. Zokaten katuko da, 5 egun hauetan zer uste duzu? Lehenengo aipatzea ez, Amazonen kasuan dela Europako lehenengo greba egiten dela, eta iruditzen zait ere oso interesgarria ez, nola zuzenean elkartasun hori egon dela, eta ez, nola langileek ulertzen dute borroka bera dela. Metalgintzaren kasuan Bizkaian aurrekoan ere komentatu izan dugu, bada borroka estrategiko bat, 56.000 langile dira, ez dira bakarrik horre adibidez gaur lortu dute gelditzea produktos tubulares, ez enpresa handia, baina gero badaude hitzarmen horrenpean langile asko ez daudela enpresa handietan, eta nik uste dut horregatik patronala bera urduri dagoela alde batetik, 2019 moduan ez du nahi negoziatu, nahi du, zuk esan duzuna, igual soka tenkatu, ostegunean elkartu ziren eta patronalak eraman zuen proposamen itxi bat, ez zegoen prese negoziatzeko, ordu bat besterik ez ziren egon negoziatzen, eta antzatu zen maitik. Eta aipatzea hori, daudela horretik 5 eguneko grebak borrokarekin, lortzeko hitzarmen duin bat, aipatzea ere aurreko egunetan greban, jada lortu zutela adibidez Mercedes moduko enpresa bat gelditzea, eta hori uste dut patronalak ere badaki hau ezin dela asko luzatu, eta hor dago pultsu bat emoten. Gaur ere bai lagunek esan didate, patroiaren piketeak direnak bintzate polizia egon dela, tentsioenak ongi dira, baina ez du izan aurreko egunetako
jarrera berdina, eta hor ere badago ere aldaketa bate politikoa, ze hor badago hori dago politikarien esku eta hor zehosarrek ere esan beharko da. Eta uste dute asko dagoela jokoan eta sindikatuek argi izan dute. Hurrengo pausa da greba mugagabea. Bai, gauzak horrela gainera, entzun beharra, patronalak zenolako argudioak erabiltzen dituen, aurreko astean proposatutakoa, Arabako hitzarmenean lortutakoa baino askoz ere hobea dela, eta ez duela ulertzen, nolatan sindikatuek ez duten hori ontzat ematen, pixka bat, beraien borroka ere kolokan jarrita, Ez da, patronalak ez da, jada historia ez da, beratzean, non ikusi egin dugu, bera jolasten dagoela, ez da, sistema kapitalista honetara, eta orduan oinarrizko eskubideak eta konkretuki langileen eskubideak urratzen dituela unerotan, eta adibidez edozein hitzarmenara, ez da, balago oztopo administratibo eta oztopo garrantzitu bat patronalena. Orduan, ipinu beharko genuke ez da foko asko horrelako patronaletan, aber zer gertatzen den, eta nola moldatu edo birmoldatu nahi baditugu gauzak ez da estrukturalki aldatzea. Gero bestaldetik ez da ezinbestekoa da, ikusteraztea horrelako ekintzak eta adibidez Amazon horrelako ez da gigante baten kontra baitere zerbait egin aldela zerbait. Eta hori niretzako oso garrantzitsua da batez ere gizarte mailara bideratzea horrelako diskurtso, irudia eta narratiba bat zen, eta horrek ekartzen dagoena da agentzia puntu bat non askok estaten dugu, ez da? Nik neuk pentsaten dugu askotan, zer egin aldezakegu horrelako hain gigante baten kontra, zure oinarrizko eskubideak, ez da, aldarrikatzea, bestelako eredu bat eraikitzea, eta eskuarki zaretzea beste leku edo enpresa batzuekin, eta hori izango da bidea. Zaretzea eta bestelako ereduak main gainean ebipintzea bestela. Geratzen gara horrela, ez dakit, inolako segurtasunik gabe eta badirudi enpresek eta patronalek egin aldezaketela nahi dutena gurekin. Eta ez da horrela, ez da egia. Ez da egia, orduan, ezinbestekoa da posizioak eta pilotak beste alde batera ipintzea eta lehen hitz egiten genuen, ez da, zer den erantzukizun individuala, baitare berenganatzea erantzukizun hori, non guk aldatu aldezakegun gauzak, eta egia da sistemak nola dagoen oso zaila dela horren kontra joatea, eta lehen aipatu ezin dugu motxila gure bakoitzean ipintzea jagasko dekogu, ez da, bizitza pertsona, orain sistemaren kontra joatea. Baina egia da zerbait egin aldezakegula, eta hor zuzenki jokatu egin behar dugu, ez da, daukagun oinarrizko eskubideak eta zerbait egin behar dugula, eta adibideak ipini nola behin, ez da, kaletara ateran, behin aldarrikapenak ez da, mai gainean ipinita, nola aldatu aldiren gauzak. Aipatu dugu, Bizkaiko metalgintzako sektorea greban, Amazoneko langileak ere, eta Korreosekoak ere bai, eta ez da ausaskoak gaurko egun hautatu izana, bakizuelako aurreko astean Black Friday delakoa izan zela, gaurkoan, Cyber Monday esaten diote, online egiteko, erosketak egiteko eguna, berapenekin daudelako, eta beraz, eguna proposa ez, paketeak bidean direlako, eta hainbat pakete ere bidaliko direlako gaurkoan eguna ahotsa altzatzeko erabilina izan dutue, eta hortxe, greba eguna. En primer lugar, para denunciar que la empresa, el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No sé quién se entra a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra. Y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Y también para demostrar nuestro hartazgo, para mostrar el hartazgo de la plantilla por estar cada vez trabajando más fines de semana, cada vez más sábados, cada vez más domingos, sin ningún tipo de incentivo, sin ningún tipo de gratificación, mientras vemos como esta empresa, esta gran multinacional llamada Amazon sigue generando año tras año beneficios económicos estratosféricos. Esperemos que la empresa reaccione y se siente de verdad a negociar con nosotros.
Biesik, ez da, Amazoneko langileak azaldu ditu zenolako lan baldintzetan ari diren lanean, inolako negozaziorik gabe oraindik, baina grebaren bitartez hori bultzatzeko asmoarekin, ez da, eta ipatu duzu ez, Europako lehen greba, Amazonena, agian izan daiteke domino efektua ekarriko duena, estatu batuetan ikusi dugulako ere egin dutela dagoeneko, eta lehen aipatzen zenutenaren arira, ez, horrelako erraldoi baten aurrean nola jokatu, agian estrategia bateratu baten bitartez, ez da, hainbat eta hainbat leku berdinetan, ez, greba eginez izan daiteke aukeretako bat ikusiko da, ez? Nola egin daiteke honen horren? Bai, nik uste hemen ere garrantzioa dela honekin ere desmontatzea patronaren diskurtza hau da. Bai metalegintzan dela, bai Amazon moduko enpresa, Amazonekin guztiok ikusten dugu argi. Osea, lankarga dago eta irabazpenak badaude. Osea, zuten nahi, aberastasun hori banatu. Osa, gaur garamendik esaten du, ezin dugun hartu inflazioaren egoera, ze horrek ekartuko luke enpresen pobrezia. Eta langileen pobrezia hor ez dago arazorik. Osa, ezke hori, uste dut dela oinarri ideologiko bat, eta Amazoneko moduko borrokekin hori ere landu behar du. Osa, ezin dugun hartu da, egotea hemen Euskal Herrian Trapagararen enpresa bat izugarri etekinekin, eta langileen baldintzak izatea, osa, nik egin dute askotan galdetzea banatzaileei, portalean edo elkartzen zintzu diren euren baldintzak. Dira, tamalgarriak. Osa, azte burutan, batzuk faltzo autonomoak, beste batzuk ordutegiak kontrolatu barik, egin behar dute banaketa volumen bat, eta hori ez egotea horren inguruan inigo kontrolik edutzen zaite, asoko eskarria dela, eta gero horren atzean dagoen ere bai eredua, ez? Hemen izan dugun borroka, Euskal Herrian eta Bizkaian, ekiritzeko igandetan merkataritza egotea irekita. Osa, bizi izan ditugun borroka Decatlonen kontra eta bar. Eta orain, atzeko atetik, egotea hau moduko enpresa bat, egiten hori online, berdin zait, baina banaketa egiten, larun batetan eta igandetan etxetara, eta hor ere bai, jendarte aldetik ez egotea ere bai, ez bakarrik da elkartasun puntu bat baizik eta hau moztu behar da, ezin dira egon langileak igandetan banatzen pakete batzuk, hori ez da normala ja eredu moduan. Eta uste dute, zorionez, Euskal Herrian sindikatuen afiliazio altua da, hemen ere ikusi da Amazonekin dauden sindikatuak, eta horrek ekarri aldu, baintzate borrokatzea oinarrizko eskubideen alde. Eta hor, Carlos, ipini egin dozuna zerbait gainean da gure kontsumo eredua baita ere. Eta, klaro, nik ikusten dut nire inguru giroan, ez da, adibidez orain dela gutxi, supermerkatu bat ireki egin dutela eta igandetan irekitzen dutela. Eta hortatik ni beti behiratzen dut, en plan, dago jendez jota. Ulertzen dut alde batetik, zen eta ni baita ere ezke gaude sistema oso produktibo baten, eta ez gara gelditzen, nik batzutan ez dekot ez da denbora dit, eta bat batean ja, da zapatu eta zapatua behar duzu zerbait egitea, eta bat batean da, zein ondo datorkit, justo gaur igandean zerbait erostea, edo ezibidea supermerkatu batera joatea, edo, baina horatzean dagoena da, zen sisteman eta zen erritmotan gaude murgildota. Eta horrek eragiten dagoen da guztia. Da pilota bat badirudi, baina pilota hori gero eta areagotu egiten da. Eta lehen uretzako imagina zeina zen adibidez, batez ere ez da, Euskal Herri mailan zala, igandeten ez da erosten ez da, baina nire generazioak eta nire beneraldadia gero eta normalizatuago ikusten ari gara edo, adibidez, pakete bat izatea igandean. Edo joatea badakigu supermerkatua justo igandetan irekitzen dutenak. Eta gainera, ez que normalizatzen dugu, eta esaten duguna da, bestelako turnoak ipintzea. Baina ez da hori, gauza ez da hori, igandeak egon behar direla gauzak itzita batez ere alde batetik kontsumo, ez da, ereduaz nola da nahi dugun, eta ere nola nahi ditugun, ez da, eraikitzea gure herriak, eta zer gertatzen da adibidez, ez da, denda txikitzuekin. Gandetan ere egin bardotik kompetentzia hori egiteko adibidez multinazional batek igual bai egin aldituela adibidez turno desberdina, baina denda txiki batek, ez? Orduan, horri buruz eta nola gauden, ez da, eta nik ikusten ari nahi bilbidea da,
Sistema kapitalista ja sustraian gadekogu. Eta da, nola zen motatako kontsumoak egiten dugu, zer erosten dugun, zen motatako arropak, janariak erosten ditugun. Horren kontra joatea, ja badirudi, hori lehena irraldoi buruz hitz egiten genuen, baina ja hau da, como imagina ezina, eredu guztia aldatzea. Baina ibilbidea oso markatuta dago eta gaude sartzen poliki-poliki bai jokabideen bitartez, bai kodigoen berdadez diskurtsoan, gauzak ez da kapitalismoa areagotzeko. Orduan, baina gero bestaldetik daukagu kontzientzia maila bat, non esaten dugu, adibidez, ez nahi dugula horrelako soldatak zen, eta jadanik daukagun egoerarekin soldata mail bat izan behar dugu, bestela, enpobrizituta gaude. Orduan, eta gero bestaldetik nahi dugula bizi baldintzak eta bizi kalitate bat. Orduan, guztiz talka egiten dago adibaldetik eredua eta gero daukagun bizi baldintzak, oinarriak eta enpresak ematen duguna. Orduan, talka hori apurtzeko, uste dut, leku batetik eta bestetik aldatu beharko ditugu gauzak. Beti dako txapen bat txikian nintzenean, zegoen osoan pintada bat jartzen zuela no al pan los domingos. Ni txikian nintzen eta pasatzen nintzenetik esan, buruari bueltak ematen, pues igande, ez nuen alertzetan, aitari galdetu nion, eta baina hau zergatik da, eta hain zuzen ere guztio dakagalako eskubidea atzen hartzeko, eta igandetan igual, hobeto da jatea aurreko eguneko ogia, baina guztiok izate aukera, ez? Goteko familiarekin edo gauzak egiten edarrela. Eta asko aldatu da hortik borrokak eta eredua, bera, kontsumo eredua. Anekdota polita, bai, ekarri duzuna borobiltzeko ez, gai hau. Gezaldatu behar dugu dena den, Donostara goaz, Igeldora, txalet bat, eraiki dutelako ez zuzen ere, Igeldo bertan, Donostako udalak etxebizitza ilegala eraikitzea onartu duela salatu dute, hainbat eta hainbat eragilek, dagoeneko izan ere amaituta dago, 2 urtez izan dira eraikitzen, eta sareetan zabaldutako zurrumurruen arabera futbolarioi batena da, Xabi Alonsorena. Komentatuko dugu informazioa ikusi da ondoren. Igeldon etxebizitza bat eraikitzari ekin zitzaion 2020ko urte amaieran. Hainbat eragileren arabera ilegalki eraikia. Martutenen desjabetutako baserri bat 8 kilometrora Igeldon berrera ikitzeko baimena eman zion Donostiako udalak. Igeldoko etxe berriak Goiatz berri baserria ordezkatuko du, Martuteneko okendotegi bidekoa, ahatxeterako desjabetzen ondorioz desagertu zena. Horren ordezko Txalin mendiaren magalean eraiki da txaleta, ur-deposituaren ondoan eraiki ezin omen den nekazal lurretan. Hori ala Igeldoko herri kontseiluak Donostiako udalera jo du obra horren aurka. Obra hori irregulartasunez betea zegoelako. Gauzak horrela epaitegitara jo dute Ieltxo Kulturelkarteak eta Aritzalde Naturzalen elkarteak, herri kontseiluaren babesarekin. Donostiako udalak ordea adierazi zuen kasu honetan legeak aukera ematen duela desjabetutako beserri bat beste batekin ordezkatzeko, baldintza bakar batekin. Lurzorua babes berezikoa ez izatea. Hain justu Aritzalde Naturzalen elkarteak urteak daramatza Igeldo mendizorro zonaldea Europako Natura 2000 sarean txertatzeko eskatuz. Horrela balio naturala kontserbatzeko aukera egongo litzateke. Salatutakoa bezalako jarduerek kalte larria egiten diote natura eta landa inguruneari. Eta zuzenean eragiten diote ingurumen babesa ezartzeko beharrari. Irregulartasunen artean egongo lirateke alde batetik, Donostiako udalak desjabetu den baserri bat eraikitzeko lizentzia eman duela, baina eraiki dutena ez dela baserri bat, txalet moderno bat baizik. Bestetik baimendutako erekina 1155 metro karratu dituen txaleta da, eta ez du inguruko baserri tradizionalen irudiari dagokion legezko bete beharrik betetzen. Eragileek beste hainbat irregulartasun aipatu dituzte. Guk Igeldoko lurra babestu nahi ditugu, eta baita Euskal Herriko beste inguruetakoak ere. Sare sozialetan zabaldutako zurrumurruen arabera, Xabi Alonso futbolari ohiarena da Igeldon eraiki den txaleta. Testu inguru honetan txalingo obrak bertan bera utzi ditzatela eskatu dute eragileek etxebizitza bota dezatela eta udalak emandako lizentziak baliogabetzea. Ikusi duzue, argi esan dugu eskandalu bat, ez, Carlos? Bai, zoritxarrez eskandalua, baina ez da berria, egiten da, eta uste dugu, baina asko gehiago egiten dira olakoak, eta esango nuke batzutan dela, ematen du AJ style hori holan dela, legeak argi izaten du, eremu ez urbanizagarrietan, etxe bizitzak baldin badaude izan behar dira lotuta jarduera nekazal jarduarekin, eta egin behar dena da mugatu.
udalak esan duena, segurazki posible esango dela ordezkatzea baserri bat beste leku batean? Bueno, bai, baina hori da ilusorra egitea, eta bueno, ja gero guztiok ikusi dugu, zenolako baserri, hori euskal neobaserriak ikertzeko unibertsitateetan, baina bueno, esan behar dugu, Bilbon ere badaukagu gure igeldo Bilbone hartxandan zabortegi bat egin behar dute, eta ere da parke metropolitanoa, eremo naturala, eta bueno, pues etxe bat hor egitea igeldo nahiko eskandola da, zabortegi bat egitea olako eremu batean ere hartxandan, pues ere eskandola da, eta olakoak aurrea doaz, eta txipaldak eta potente egin behar dugu oraindik. Bai, ikusi egin dugu, lehenek peitzen genuen ez da kapitalismo, eta da beste aztarna bat zer ekartzen dagoen, dirudi bestakit dirua dana erosi aldezakela, ez da, eta are gehiago diruduna denak eta gaina famatua dena. Zereta ez da, beste inor da, justo oso futbolari famatuak eta badirudi, eta bai nik zentratuko baserri oso modernoa dela. Hori, entzun dudanean, berak entzun dakoan, ez da, beste baserri batengatik aldatuak aldela, pentsatu dugu, jo, Xabi Alonso, ze moderno, orain un baserri. Eta, karo, ikusi ginduan argazki esan dut, bai, espero nagoena eta hortatik logikoa da, ez da, legeak zapusten eta urratzen ditugunean, eta gainera beste edo nork egiten baldin badegu, ez da, edo zerbait egiten baldin badegu, legean nola joango zen eta jartuko zen guren kontra, ez da. Eta gainera, uste dut, ezinbestekoa dela gure hiriburuetan horrelako espazioen berdeak izatea. Eta horrek ematen du argitasun, ematen du airetasun, ematen du hainbat gauza, ezinbestekoa direla adibidez gure inguru giroa sostengatzeko eta baita ere guk geu sostengatzeko. Eta azten bada Xabi Alonso, beste egunen batean izan da Cristiano Ronaldo. Igual ez da Donostiarra, ez da Gipuzkoakoa, baina igual dirua dekonez, igual aldezake beste baserri moderno bat bere albon. Orduan ezinbestekoa da mugakorik ez apusteaz, eta horrek gartzen du poliki-poliki joatea zapusten eta gero non geratzen da gure inguru giro naturala. Baina argita garbi ez, bata hasten bada, bestea ere joango da gero, eta zinputura arte helduko gara ez, kontuan izan da gainera, ilegalki ezarritako eraikuntza bat dela, zer gertatuko da, ikusi dugu prentza aurrekoan ez, eskatzen dutela eraisteko, hori ikusiko dugu, Carlos? Berez, legeak, eremu naturaletan egiten diren infrazioak, ez dira legalak, ezin dira legalizatu, eta berez, legeak argi izaten du, bota behar direla, baina, ez da izango aintzinaria Xabi Alonso, Bizkaian du nahi bai, uste dute beste batzuk ere izan egin dutela baserriak ere bai, eremuetan, eta hor dago eraikina. Zan behar da, ez badago presio sozial, eta, eskerrak igeldo herritik daudela antolatuta eta egingo dutela presioa. Bestela administrazioaren aldetik botatzaren aukera, normalen ez da aukera bat. Ez badago presio bat hori adiratzeko. Eta zoritzarrez hori ez da lehenengoa. Berak ez du precedentea markatuko, ben ezagutzen ditugu asko. Eta nik ez dakidan da, hainbeste baserri egon da Euskal Herrian utzik eta behar batekin bizitza emateko, zergatik egin behar dugulako, inkluso ikuspuntu bat arkitektonikoki olako katxarro bat hori igeldoko puntan. Ez dugu inoizun lortuko agian horien buruan dagoena, ez dakit. 5 minutu, gelditzen zaigu solasaldia amaitzeko, eta jarriko gara baita ere nazioartera begira, Txinara begira, egunotan hainbat protesta piztu direlako COVID-0 politikaren aurrean, badakizue COVID heldu zenetik COVID-0 estrategiaren alde egiten duela gobernuak, hainbat eta hainbat hilabete egon direla itxialdiak izaten, gaur egun ere konfinamenduak egiten dira eta protestak izan dira, hain zuzen ere, estanda egin du dena, ostegunean ustez konfinatuta zegoen eraikin batean 10 pertsona hil zirelakon. Ez dakit nola ikusten ari zareten gertatzen ari den guztiak, kezkatuta imaginatzen dut, baina... Begira, niri hau eramaten dit zuzenki, gertatu egin zenean hasiera baten, COVID ez da, esplotatu egin zenean, eta askok begiratu egin zuten, ez da berezik itzina, eredugarri modun. Eta nik planteatzen, baina badakigu nola funtzionatzen dagoen
bueno, ongizate sistema. Hitz egin aldezakegu ongizate sistemari buruz etzinan, ez da? Dela, sistema autoritarista bat, nora baina aldezakegu eredugarri modun, eta horrek ekartzen duena da, oraingo honetan zer gertaten dan, ez da? Logikoa da, ez da, klaro, ipini bar ditugu eta ondo hitz egin, zemotatako neurrietara daude, ez daude moldatuta dauz, guztiz derrigortuta horretara moldatzera, eta dira neurri oso zapaitzale, kontroltzaile, eta osasun mentalaren eta osasun fizikaren kontrakoak. Eta guk pairatu izan dugula momentu tarte baten, ez da zer dan horrelako neurriak hartzea, imaginau, hainbeste epe mantenduta horrelako neurriak. Nik askotan ikusi egin ditudanean, digo, beira, nik segurenik buruz jota abaituko nuen, seguro. Eta logikoa da, pues, bueno, berriro erreboltak egotea, eta espero dut poliki aldatzea, baina nik lehenengo gauza planteatu izan nuenean, ez da? Hau ikusterakoan, hasiera baten nola, komunikabide asko planteatu zuten Txina eredugarri modun, eta denok egertu behar genuen, ez da? Txina eredu modun gure neurriak gero aplikatzeko, eta bueno, igual uste dut bertako sistema eta gure sistema, bertako herrialdea eta gure herrialdea guztiz desberdina da. Hori aldez aurretik. Eta gero, hau dela eredutzat hartzen sistema autoritario bat. Ordean, nola ipiniko dugu, ez da, eredugarri moduna hau. Eta ikusi egiten deida, pues orain, zenbotatako ondoriak pairatzen ari dira, batez ere emozionalki. COVID-0 politikaz ari gara batez ere, ez? COVID-a guztiz amaitzeko murrizketak eta konfinamenduak inposatzearena. Gaur egun gainera datuen arabera kutsatze mailarik altuenak daude Txinan, baina gehienak 80%tik gora asintomatikoak dira, ez? Horrek ere ematen du pizka bat fokua non jarri, ez? Eta noski, ezaten zuenaren arira esti, ez? Zenolako inpaktua duen horrek osasun mentalean, produkzioan, eta, bueno, ezagutzen dugun gaia ere badelako, ez? Bai, bueno, guztot ere, eta guk etortu behar dugu gurean ere izan duela ondorio, pandemiak izan duela ondorio larriak ekarri dituela, eta igual oraindik ez dugu egin behar dugun ariketa, eta horregatik ni batzutan begiratzea kanpora gure betaurrekoekin edo betaurreko occidentalekin zait asko gustatzen, alde batetik ez dudalako ondo ezagutzen zein den Txinaren antolaketa, jendartea, idiosinkrazia eta bar. Eta uste dute Txinarekin, baina orokorrean egiten duguna da, ez beti gure betaurrekoekin begiratu besteei, normalean askotan edo kritikatzeko hor gertatzen dena, edo gurea gore ipatzeko, ez ditzen eraiketa oso funtzionala denik. Uste dute, azteko, Rusia, herrialde erraldoia dela, uste dute herrialde zutasko ezagutzen, baina zentralista dela, eta orduan horrekin esan nahi dut, segurazki, aplikazioa, legean aplikazioa eta neurrien aplikazioa segun ez eskualdeetan eta segun nork egiten duen, ez da izango dena homogeneoa, izango ditu ondori batzuk eta besteak. Eta gaude ikusten irudi hauek, ez dakite Txinaren muestra bat den, edo hiri horretan ez behar bat egon denez horren ondorioa. Eta gero ere uste dute, segurazki, urrian egon zen Alderdi Komunistaren kongresua, horregatik horre arte, jendartea modu batean jokatu du, eta orain ja dauden ardun politikoak hautatuta, jendartenen jarrera eta salaketak daukate beste helburu batzuk hain zuen ere dela agintariei toke bat ematea eta esatea nola aplikatu behar diren neurriak. Baina, nik beti hori esatea, ez dudala asko ezagutzen, ez zaidala gustatzen asko digi betaurrekoekin horan begiratzea, eta hartuko nukela ere bai, ziustut ere gero beste batzuentzat ere, beti dela interesgarria hainbat herrialden miseriak eta aireztatzea, eta hori, Europan ekartza behitu menze ondo gauden, eta beste hauek zetzartu dauden. Horregatik, nik egingo nuke gurarik eta, zentzuk izan diren gure ondorioak, zergatik oraindik gaude egiten gauza batzuk nahiko arraroak, adibidez, hartzea garraio publikoa eta jartzea maskarilla eta gero juten gara bandera eta, ez dakit oso ondo... Edo orain ez da, daukazula COVID eta joatea lanera zen, eta orain ez daukazu bajari COVID-agatik, baina bai hartu aldezakezu metro bat, baina joan behar zara maskarillagaz, baina,
bueno, bai, gaude momentu orain txarte, zerekatik egin dugu, oza, nik plantatu egin ditut hainbat galdera, oza, egon gara momentu baten nahiko gizarte maila, nahiko egoera eskizofrenikoan, eta orain, joan algara, lanera, orduan, bai, gaude momentu baten, ulertzea ze gertatu egindan, asko kostatu egingo zaiguna. Asko kostatu egingo zaiguna. Beste solasaldi baterako ekarriko dugu COVID-aren ondorenak, komilartean gurean. Eskerrak asko beste ben gurean izatagatik Estilinales eta Karlorren edo hemen utziko dugu solasaldia, eta ordu betatik aurrera, eguneko albiste nagusia Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.